honetan irizten ikusten ditugu. Gera gordinetik iesi itxasera zertatu eta gure datozenak. Eta guk, kale gorria opari, pertsona hauetako batzuk gaur hemen daude, gure irian. Haietako asko, Europar Batasuneko beste herrialde batzuk dituzte helmuga. Eta beste batzuek hemen gelditzeko asmoa dute. Gure instituzioek martxan jarritako harrera baliabideak hiru eguneko muga du, eta jada 20 pertsona dituzte ditu kalean. Bihar, asteartea, beste pertsona ere kalean, beste 20 pertsona ere kalean egituko dira. Alkartea guztientzako baliabideak daudela dio, eta gu hori ez ezkatzera gatoz. Posible alda baliabide gehiago ez ezkatzera polizialki bere burua harrera egia itortu duen egia. Donostiako hiritarren harrera sarea pertsona hauen oinarrizko beharrak erantzuten saiatzen ari da bizilagunen laguntza zabalari esker. Sareak instituzioei harrera duin bat ziurtatzeko beharrezkoak diren baliabideak martxan jarritzala eskatzen du. Larrialdi egoera honi aurre egiteko udaletxeari berehalako erantzun bat eskatzen diogu. Pasaren asteazkenean Donostiako udala diputazioa eta Eusko Jaurlaritza bildu ostean gaur erantzun baten zain jarraitzen dugu. Gainera, baliabideetara jotzeko instituzioek eskainitako sarrera arteak esmusek ez du azaldutako ordutegian erantzunik ematen, eta egoera honek hainbat pertsona kalean gelditzera behartu ditu. Gurutze gorriko baliabideetara gurutze gorriaren bidez iritsitakoak segitzar daitezke. Pasaren ostiraletik Antiguoko Txantxarreka gaztetxeak baliabideetara sartzerik ez duten pertsona batzuei ostatua eman die, kalean geraz daitezen. Gaur gauean 13 pertsonek egin dute lo bertan. Espazio hauek ez daude egoera hauetarako prestatuak eta beste irtenbide bat bilatzea behaldeko beharra da. Instituzioak dira, udaletxea, diputazioa eta Eusko Jaurlaritza larrialdi egoera honi behaldeko irtenbide bat eman behar diotenak. Donostiako harrera sareak hiritarrak elkartasuna adieraztera deitzen ditu. Instituzioen parte hartzea eskatzera eta sareko ekimenak babestera. Pertsona hauek kalean utzita ospatu aldezakegu gure aztera guzia. Ez ditagun pealitate jositako gindazio ibilbide gogorrak gara matzaten pertsonen traku txarrak areagotu.